Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu. Ainhoa González izango dugu gurekin Iruñeko udaleko txistulari bandako lehenengo emakumea. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1885 uztailaren batean, Kongo bere kolonia pertsonala zela aldarrikatu zuen Belgikako Leopoldo Bigarrena erregeak. Ondoren, Europako kolonialismoaren adibiderik krudelenetakoa bizi izan zuten bertako herritarrek. Urte batzuk geroago, 1988ko uztailaren batean, Bilboko Betolaza eta Uretamendi auzoen garaipena autobus linea inauguratu zuten. 2012ko uztailaren batean, milaka lagunek manifestazioa egin zuten Txinako Xinfang hirian instalazio kimiko baten irekiaren aurka. Eta bukatzeko duela 11 urte, 2015ko uztailaren batean, Euskaltel burtsara atera zuten. 1985ean sortu zen Eusko Jaurlaritzak eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aurrezki kutxek, 12.000 milioi peseta publiko jarrita. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Asteazkenean eguzki eklipsearen ensaio orokorra arratsaldeko 5:00 zortzietara 10 minutuko saioetan baluarten. Ostiralean, Ormolu Galerian, Francesca Poza eta Tatiana Blankeren fragmento ibinkulo erakusketa amaituko da. Igandean, Bereaingo futbol zelaian San Fermin Rugby Sevens txapelketa izango da. Eta bukatzeko, egun berean, Deep Purple taldeak Nafarroarenan kontzertua eskainiko du arratsaldeko 8:30. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Noticiasekin hasiko gara, egunkariaren lerroburu nagusiak horrela dio. Nafarroak trafiko isunen kudeaketa eta betearazpenaren ardura hartuko du gaurtik aurrera. Eskupilota berriro ere martxan da San Ferminetan. Bestalde, azalaren goiko aldean, horiz nabarmenduta, 38 musikari Euskal Herriko Gazte Orkestan. San Ferminetan izandako eraso sexisten aurka agertu dira komunikabideek. Egunkariak 5 lerroburu nabarmendu ditu. Alde batetik, telemedikuntza, pazienteak etxetik kontrolatzeko. Beste aldetik, Anelierrek 252 etxebizitza eta 500 plaza ireki ditu errotxapearako. Honen azpian, lerroburuak horrela dio. Zerga baimenaren itzulketak 271,5 milioi errenta zergaren aitorpenan. Hurrengoak dio, gizon bat hilda Tuterako gasolindegi batean, kamioi batek harrapatu ostean. Altzorrizek dioenez, Txibite eta PSN-rekiko koherentzia eta leialtasunagatik dimisioa egin zuen. Diario de Navarraren lerroburu nagusiak horrela dio. Erregularizazio prozesuak aurreikuspen guztiak gainditzen ditu. 1,2 milioi etorkin ari dira eskatzen. Beste lerroburuak horrela dio. Sánchezek 505 milioi euroko plana aurkeztu du etorkinak integratzeko. Honen azpian, argazki ondoan auto-ilaran harrapatuta daude gidatzeko eskolak. 7 hilabeteko protesten ondoren, administrazioari leporatzen diote Nafarroan 6.000 ikasleren blokeoa ez konpontzea. Beherago, gizon bat hilda Tuteran kamioi baten aparkalekuan harrapatuta. Beste lerroburu batek horrela dio. 252 apartamentu Iruñeko Anelier pasalekuko aparkalekuan. Eta bukatzeko, azalaren goiko aldean egunkariak 3 berri nabarmendu ditu. Autobus gidariak komunak dituzte azkenean. Turistek 1.600 milioi gastatzen dituzte Nafarroan, eta azkena, Javi Galanek Osasuna utzi du Celta Vigorara joateko.
Beherago, eskuin aldean bi lerroburu. Antxon Alonsok, Alzorri zen bikotekidea, kanporatu zuen Belateko zalaparta dela eta. Bestalde, PSN-ko bozeramaile ohia senatuan agertu da eta Zerdanekin duen adiskidetasuna adierazi du. Berriaren lerroburu nagusiak dio, EHuk ikaspostu gehiago sortuko ditu epaia eta beste ikaslei kalterik ez egiteko. Argazkian, Irungo San Martzialak, alarde berdin zalean dituz doa Irunen, 30 urteko lanari esker. Goiko lerroburuan, Euskara Bentura abiatuko dute gaur 130 gazte atarratzetik eta getxon bukatuko dute hilaren amaieran. Ezkerraldean, 2400 parte hartzaile izan ditu alardeak, eta handituz doa. Txalo eta esker onartean egin dute bidea. Honen azpian, EH Bilduk eta Alduguk ez beste guztiek harrera egin diote alarde baztertzaileari. Berriak nabarmendu du Patxi Xabier Perez Goñi, Irungo alarde parekideko generala, argi dago, hau da etorkizuna duen alardea. Gara egunkariaren lerroburu nagusiak horrela dio, EHuk plaza kopurua handituko du gainditu dutenak ez zigortzeko. Beherago, argazki handi batek lagunduta lerroburuak horrela dio. Txaloak eta irribarriak berdintasunaren gero eta handiagoa den erakustaldi baten aurrean, eta argazkian Irungo San Martzialak. Ezkerraldean lerroburu nagusiak horrela dio, Venezuelako lurrikaranen ondoren egoera kritikoa buruzko abisuak eman dituzte. Beherago, 1175 zordun handik 1635,7 milioi euro zor dizkiete Euskal Ogasunei. Honen azpian, 2 pertsona egongo dira akusatuen aulkian Osakidetzako enplegu publikoko azterketan. Eta bukatzeko, fiskaltzaren ustez, Kitchen konspirazioa operazio paramilitar kriminal bat zen. Eta bukatzeko Euskal Herria Irratia aztertuko dugu. Orrialdearen lerroburu nagusia, Jon Alonso idazleak eta Dur Larrea marrazkilaria itsasoaren ahutsak komikia argitaratu dute. Jose Miguel Etxeberria Alvarez, Naparraren auzia oinarritzen den fikziozko kontakizuna. Bigarren lerroburuak bestalde horrela dio. Auzolana, feminismoa, antirrazismoa eta antifasismoa dira herri Sanferminen oinarriak. 10. urteurrena, Oko Andre Mariaren eta Baratxuriaren plazan egitarau zabala prestatu dute, eta 3. lerroburuak bukatzeko horrela dio. 2026ko Nafarroako oinez badu kanta eta bideoa. Bidean bat gara. Logroñoko Montalbo taldea arduratu da musikaz. Asier Larretxea idazleak Nafarrak sortu ditu eta AZK komunikazio agentziak ekoitzi du bideoklipa. Kaixo eta ongi etorri gurera, Ainoa, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon, ongi. Plazer bat zuen izatea gaurkoan. Lehenik eta behin, zorionak, lortu dezunagatik, udal txistulari bandako lehenengo emakumea bihurtu zera, Ainoa. Bai. Nola jaso zenuen notizia lehenengo aldiz? Proposatu zidatenan edo santzidatenan nengoen pixka bat urduri. Claro, proposatu ziguten bai nire kidea Aitor Ugarteri bai niri, sartu baino hilabete batzuk lehenago. Orduan, ni jarri nintzen, urduri oso pozik baita ere, baina urduri nik banekielako albiste berri izango zela. Zelako aldaketa handia. Claro, jendea askorentzat hau izango da, albiste historiko bat. Zuk horrela bizi dazu baita ere? Bai eta ez. Bai, zeren nik banda urte asko ezagutzen dudanez, banekin izango zela lehendabiziko aldia historian, 5 kide izango ginenak, 4 izan ordez, orduan hori berez aldaketa handia da. Eta baita ere, ni kontziente nintzen,
izango nintzela bandako lehendabiziko emakumea. Orduan, pues hori, banekin aldaketa are handiago izango zela eta izango zela pisu izango zuen albiste bat. Baina aldi berean, txikitatik ibilen ezen toki batean eta bestean jotzen eta bar, beti egon naiz, hori, jende desberdin ezen guratuta eta beti proposatzen zidatenean, nahi duzu etorri gurekin jotzera edo behar dugu txisturali bat, beti joan izan naiz. Orduan, kasu honetan izan da pixka bat antzeko, proposatu ziguten. Nahi duzu bandako kide izan, eta nik baietz esan, eta bandan jotzen hasi. Orduan, bueno. Ja, erdi naturala izan da. Bai. Atzera botata, Ainhoa, noiz iritsi zen txistua zure bizitzera? Ba, iritsi zen nik 8 urte nituela. Eta hor, gauza izan zen, etxean, gurasoek oso argi zutela, nahi zutela bai ezpa gazteak bainik musik ikastea. Orduan, izan zen pixka bat ausartzko gauza, zeren musika eskolara joan ginenean, nik ez nuen instrumentu bat buruan, nik ez nuen ide jargi bat, eta izan zen, pixka bat, erakutsi zizkidaten zeuden instrumentuak, zeinetan zeuden plaza gehiago, zeinetan gutxiago, eta horrela, pixka bat, txistoak geratu genuen, baina orain gaur egunean ikusita, izan zen erabaki oso ona. Momentu horretan imaginatzen, ez baino urteak pasala, ohartzen zinen txistuak nolabait gehiago da gutxiago, baina markatuko zuela zure bizitza? Hasieran ez. Eta musika eskolan nengoen bitartean, nik esango nuke ez, nola imaginatzen, noraino iritsiko nintzen txistu ikasten edo txistua jotzen, eta horrek zenbat aportatuko zidan. Zeren hasiera batean, zen hori, pixka bat txistuak aportatu dit, disiplina, antolatu barzelako bai egiten etxeko lanak, eta bai txistua jo. Gero, baita ere, heldutu ala ordena. Kontserbatorioan ikasten hasi nintzenean, hori, izan behar nintzen oso antolatua eta disiplina handitu zijoan. Baina hortaz gain, baita ere aportatu dit, pila bat, esan dezagun, eremu sozialean. Osea, urteak pasala ezaguten dut jende pila, egin ditut lagun asko, bereziki, bai txistulari taldeetan, bai kontserbatorioan elkartzen ginen adin berdintzuko jende asko, orduan, gaur egun lagun ditudan jende asko, musika aldetik iritsi zaizkit. Noiz esango zenuke hasi zinela sentitzen txistuak bazuela leku garrantzitsu bat zure bizitzan? Baita izan zen gutxinaka, konturatu gabe. Txikitatik egin izan ditut ariketa pila, bai kirola, bai eskulanak, antzerki, hasi nintzen baita ere trikitisa jotzen, egin nuen dantza urte batzuetzaz, atletismo egin nuen urte askotan, eta gutxinaka urteak pasala, aukeratuz joan behar zara. Eta hor, esan dezagun, hautaketa naturala edo izan zen txistua. Banuen gaitasuna, gustatzen zitzaidan, eta joan zen gero eta gehiago engantzatzen, orduan urteak pasala, gauzak zaildu zijoan zen momentu horretan, azken finean gainontzeko gauzak utzi nituen edo nire kabuz egin, kirola egiten dudan moduan, eta txistua izan da zerbait geratu dena. Eta gainera, nik gaur egun ez dut imaginatzen nire bizitza txisturik gabe. Nik ez nuke imaginatuko adibidez, unibertsitatera pasa, karrerak ikastera, eta ez izatea nire beste arlo bat. Txistua da nire bizitzaren parte. Nik uste dut bizitza eta nire nortasunen parte. Ni sentitzen naiz txistulari. Zure ibilbidea aipatu duzu konserbatorioan ibili zinela, baina lehenago aipatu duzu baita ere ibili zerrela lekutik lekura, kaleetan. Zer ematen dizu gauza bakoitzak besteak ematen ez duena? Zer dauka konserbatorioak eta zer dauka kaleak? Bai, ezberdinak dira, baina aldi berean ere komplementarioak esan nezake. Kontserbatorioak, nik uste dut, bertan ikasi dugun guztioi aportatu digula, lehen esan ditudan bai disiplina ordena ikasteko baita ere rutina batzuk, baina hortaz gain, publiko aurrean jotzea, baina modu, esan dezagun, serio batean, areto guztiz isil baten jotzea, jende aurrean, obrak dira teknikoki baita ere, esan dezagun, pixka bat serioagoak orduan, gauzaiek jotzeko, bai egon behar dela, ikasketa ordu asko, teknika bere garantzea, baina baita ere, kontzentrazioa, egon behar zara zu lasai zure buruarekin da pixka bat, agian
maila handiko kirolariek daukaten prestaketa horren antzeko, de kontzentrazioa, no seke, kontzertuak ongi prestatu. Eta kaleak aportatzen du, pixka bat esan dezagun kontrakoa. Beti, edo niri gehien bat tokatzen zait, hori, jai giroban, edo dantza emanaldiak, dira egunak, festa egunak, edo pozik egotekoak, askotan lagunekin konpartitzekoak, orduan, hor, kontserbatorioan hartutako teknika aplikatzen dugu, baina da dena, esan dezagun, beste prisma batekin ikusita. Eta kaleak, nire aportatu dit asko. Zeren kalean jotzen, hori ikasten da taldean jotzen, gehienetan taldean jotzen dugu kalean geundelarik. Askotan da jotzea dantzarientzat, erraldoientzat edo beste askorentzat, orduan baita ere jotzen ari zaren jendeari laguntzea, bai belarria, memoriaz jotzea, gauza horiek dira beste habilidade batzuk kaleak ematen dituenak. Aipatzen zenuen orain dantzataldeekin, erraldoien konpartxekin ere jo dezula, horrelako jai giro herrikoiak zer du berezi zuretzako? Niri nik uste dut dela nire izaera edo nortasunagatik, baina nire asko. Bai, eta gainera, nire ez pertsona bat alaia, eta normalean olako egunetan, jendea egoten da alai, egoten gara zerbait ospatzen, eta izaten dira egun politak. Baita ere, lehen aipatzen duen bezala, jotzen dugulako taldean, badaude beste kideak, bai dantzariak, bai emanaldia ikustera datorren jendea, eta orduan, dira egunak nik nabaritzen dudana jendeak gozatzen duela. Bai guk, bai publikoak egiten dugunarekin. Zure buruz agertu den notizia batean, agertzen zen Irribarrez esaten zenuela militante folklorikoa zerara. Eta Irribarrez esan zenuen arren militante folkloriko hitzak badu bere sonoridade betea bezala. Zer esan nahi zenuen horrekin? Bai. Mezua, nik uste dut ezagutzen hauenarentzat edo gutxi gora bera Iruin herriko estena folklorikoa pixka bat menderatzen duenarentzat oso argia da, ze azkeneko urteetan, bai agian somatzen dela pixka bat musikari falta, eta orduan gauden musikariak pixka bat implikatuta kontaktatzen daituzte toki askotatik. Eta ni saiatzen naiz beti aldudan guztiari laguntzen. Ni posible dudan heinean jotzen dut deitzen nauten guztiekin. Eta hori azken finean da militantzia lana. Zeren horri esker guk laguntzen duguna da emanaldiak bertan berez geratzea, dantzazaldeek haien emanaldiak aurrera ateratzea, edo baita ere erraldoiek, edo dena delakoek, beste montatako fanfarrek. Orduan bai azken finean, garela pertsona talde bat egiten ditugula emanaldi asko. Eta da, asteburuetako lan bat izango bagenu bezala, hau da partean gehien bat, ez gara iristen emanaldi guztiak aurrera ateratzera. Eta da zerbait, modu desinteresatuen egiten duguna, hori deitzen dutela, bai ez dakit nongo erraldoiek, bai ez dakit ze taldetako dantzarik, eta gehien bat izaten da, hori lan desinteresatua, tradizioak, folkloreak eta instrumentuak aurrera egin dezan. Horrelako herri kulturara edo folklorera gazteak gerturatzea zaila da? Bai eta ez. Nik uste dut dela boladaka gertatzen den zeozer. Zeren nik oraintxe bertan adibidez nire ingurua begiratuta, Iruin herria menderatzen dut gehien bat, baina ikusten ditut dantza talde pila bat, jende askorekin, jende gazte berri asko sartzen dantza taldeetara, eta nik esango nuke dantza taldeak adibidez daudela nahiko sasoi honean Iruin herrian. Baina aldiz musikarekin somatzen da falta handia. Orduan, uste dut dola pixka bat boladaka. Edo adibidez, gaur egun agian esan genezake beste urte batzuekin alderatuz, txistulariak ez gaudela hainbeste edo gaudena gutxienez ez garaela hainbeste tokitara iristen, baina nik begiratzen ditut beste instrumentu folkloriko batzuk, gaita edo trikitisa izan daiteken moduan, eta badute jende pila. Herri edo auzo bakoitzetako taldeetan badago jendea, sartzen da jende gazte berria, orduan izango da zerbait boladaka doana. Zango zenuke orain txistuaren osasuna beste instrumentekin alderatuta pixkat bajuagoa dela? Agian azken urteetan bai. Antzematen dena da musika eskoletan matrikulazioak pixkatxo bat jaitsi direla azkeneko urteetan, ez eta
azkenekoetan mantendu, baina baita ere egia da, jaitsi direla orokorrean instrumentu guztietan, esan didatenagatik. Eta nik uste dut hau izango dela baita ere, gaur egun eskolaz kanpoko ekintzen eskaintza delako askoz ere zabalagoa. Daude bai robotika, bai kirologia, instrumentu asko daude baita ere, orduan tira. Baina, beste alde batetik bai egia da, agian txistulari kopurua edo aktiboki gaur egun Iruña herrian jotzen gabiltzan txistulari gazten kopurua ez dela handia, baina kalitatea bai dela oso handia. Nik antzematen dut, kontserbatorioan ikasitako jende desentek jarraitzen duela kaletan jotzen, eta esan dezagun gaudenak oso txistulari onak garela. Zure albistea oso argia da, 84 urteko historian lehenengo emakumea. Zergatik taratu du hainbeste lehenengo emakumeak iristen udal txistulari bandara? Ba, nik uste dut, eta nik uste dut ala dela bai, arrazoi nagusia dela, bandak izan dituela orain arte, betidanik 4 kide. Osa, udal txistulari bandak izan ditu orain arte 4 lanpostu. Noski, 4 lanpostu horiek kubrituta egonez gero, ez zegoen gehiago sartzerik, orain arte 4 pertsona ziren bakarrik. Eta banda, Iruñeko txistulari banda da, tradizio handiko banda bat, eta izan duena jarraipen handia. Orduan, orain arte, bandara gehitu izan diren pertsonak, izan dira, bandan zeuden kideen oso gertuko jendea, ezagunak, eta haien estilo eta tradizio berdinekoak. Batzutan bai aita semeak, besteetan dantza taldeko horik. Orduan, orain arte ez da egon aukerarik, edo agian ez da egon hau posible egiteko modurik. Baina nik albistea enfokatu nahi dut modu positibo batean, zeren egia da orain bandan etapa aldaketa bat egon den momentutik, bandako kideek oso argi zutela, nahi zutela emakume bat bandan sartu, banda ere pixka bat handitu, izateko txandatkatzeko aukera, bersatiagoak izateko aukera, orduan nik modu positiboan bidali nahi dut bezua. Emakume gazteentzako uste duzu referente bihurtuko zerala? Ba, nik uste dut baietz. Eta horrek ilusio egiten dit, baina sentitzen dut pixka bet ere erantzukizuna. Hemendik aurrera ideia da bandan emakume gehiago egotea, ez izatea ni bai lehendabizikoa baina ez azkena eta ez bakarra. Orduan nik kontziente naiz, nik egiten ditudan, orain egingo ditudan pausoek, agian markatuko dutela ondorengoen bai pixka bat trajektoria. Sentitzen duzu presioa? Bueno, erantzukizuna bai, presioa oraindik ez gehiegi, gozatzen ari naiz. Zer esango zenioke neska gazte bati txistua aukeratu dezakeena instrumentu bezala? Ba, anima dadila. Giroa dela oso polita, txistua da instrumentu bat oso eskertua. Jarraituan, pixka bat ikasiz gero, mimo pixka batekin joz gero, soinu atera daiteke, eta orduan, hori jai giroa gustatzen bazaio edo, animatzeko oso aukera polita dela. Nik uste dut musika herrikoian beti egon direla gizon gehiago emakumeak baino, hau bezalako pausoak uste duzu ematen ari direla berdintasunaren alde? Bai. Eta bai, egia da, aintzineko argazkiak begiratuz, askotan herri txiketako argazkietan, jaietan eta agertzen zirela beti gizonezkoak jotzen, baina nik uste dut hori duela desente aldatu dela. Zeren nik adibidez, beti izan dut gogoan emakumeak txistua jotzen, nik ikasten hasi nintzenetik, nik izan ditut emakumezko referenteak, bai musika eskoletan, bai herrietako, San Ferminetako alardean, beste herrietako txistu kontzertuetan, dantza taldeetan ere badira emakumeak duela urte desente, fanfarretan eta bar, orduan emakumeak egon badira, eta gero eta gehiago. Orduan, bai. Nolakoa izan da hasiera, lehenengo asteak nolakoak izan dira? Ba, oso politak. Egian esan da oso politak. Apiritxean, hasi nintzen ni bandan, eta ordutik izan dut aukera bai Dianak, bai orain jau da partean bailableak jotzeko,
eta izan dira bi emanaldi mota, berez oso desberdinak direnak, baina nik asko gozatu ditut biak. Dianak jotzen ditugu igandero, neguan zehar, goizeko 9:00, eta egiten ditugu Iruñeko auzo ezberdinetan. Eta horrek oso bereziena duena da, kaleak daudela oso isilik, oso lasai, jende gehiena oraindik lotan dago, eta jotzeko da gozada hutsa. Entzuten delako oso ongi, badauka xarma handia. Eta aldiz bailableak hasi ginen egiten orain ekainean bertan, eta hori da kontrakoa. Jotzen ditugu arratsaldez, Gaztelu plazan, Iruñeko erdigunean, astearte eta ostegunetan, eta hor bai elkartzen dela jende desente. Bai bailabletaz gozatzera doan jendea, baina baita ere, pasiran dagoen jendea, estropezu egiten dena bailablekin, edo ez dituenak espero, jendea agian pasatzen da eta geratzen da dantzatzen, edo gutxienez entzuten gaitu. Eta errepertorioa bai dela ezberdina. Eta orduan baita ere, da hiria gozarazteko beste modu bat, dira, udako arratsaldeak alaitzea. Zein aukeratuko zenuke? Bietako bat aukeratu beharko bat zenu? Egia esan da ezakit. Ezakit, zeren pila bat gustatu zaizkit biak. Uste nuen agian Dianak izango zirela, pixka bat gogorrak, pixka bat latzak, eta ez zait bat ere iruditu, eta bailabletan ere oso ongi ari gara pasatzen. Aurrera gordoan galdetuko ditugu berriro. Hori da, bai. Zurekin, udalekuta txistulari banda, berritzen doa, momenturen baten ere belaunaldi aldaketa gertatuko da, segurazki. Zer ekarri dezakete belaunaldi berriek? Bai, oraintxe bertan gaude, preziski, horrelako momentu esanguratsu batean. Zeren gure kide Mintxo Garaikoetxea jubilatu zen urtarrilean, Mintxo izan da bandako kide eta bandako zuzendari urte pila batez, da Iruña herrian oso ezaguna den txistularia, primerako txistularia eta baita ere beste militante folkloriko bat, jodu mundu guztiarekin, eta bere jubilazioaren harira da planteatu zenean belaunaldi aldaketa egitea eta formazio aldaketa eta baita ere banda pixka bat berritzea. Orduan, otsailean sartu zen Aitor Ugarte bandan, eta apirilean ja irekitzen nire lanpostu eta sartu nintzen ni. Aitor eta biok adinekoak gara, eta biak kontserbatorioan ikasikotakoak, orduan, bai da bandarentzat aldaketa momentua. Zer ekar dezakegu bai Aitorrek baik biok bandara? Nik uste dut oso profil ona dugula, biok ezagutzen dugulako orain arte bandak izan duen rekorridoa eta baita ere ze bete behar dituen bandaren estiloa eta ze tradiziozko repertorioa, baina biek daukagu kontserbatorioko teknika eta agian iruditzen zait alditugula gauzak kuestionatu. Guk badakigu hau egiten dela betidanik, baina eta hau zergatik egiten da. Eta egingo bagenu, nik uste dut, proposamen berriak ekar ditzakegula, eta, desde luego, agian aire fresko pixka bat. Oraintxe bertan, banda oso gazte bat, banda euskalduna, eta bost izatean daukagun berezitasuna da, ez dugula bakoitzak ahots bakarra jotzen, ez dugula bakoitzak rol bakarra, baizik eta txandak egiten ditugula, eta batzuk jotzen dugula txistu eta silbote, txistu eta tabal, eta hori da oraingo planteamendua. Eta posible da tradizioa mantentzea eta aldi berean berritzea? Nik uste dut, baietz. Oraindik ez dut oso argi nola, baina nik uste dut, bandan aldaketa egingo dela, eta emango diogola bueltatxo bat. Zuk pertsonalki zer erronka dituzu hemendik aurrera? Ez dakitzu zer erronka dituzu. Hau moztu berko dugu. Ez dira erronkak euki behar, lasai. Zein da txistularitzaren etorkizuna? Nik uste dut etorkizuna badagoela. Esan dut nire aipatu dudan bezala, bagaudelako gazte batzuk gabiltzanak bai han hemen bai jotzen, orduan badaude proiektuak martxan, ez bakarrik gure
banda tradizionala, baizik eta baita ere pues beste mututako kontzertuak badaude, proiektu kontemporaneoak, burura datorkit, pues Aitor Urkizak eta Iker Alvarezek daukaten Harribitxidua, haiek uztartzen dituzte pues bai tradizioa, bai teknika berriak, soinu berriak, badago. Baita ere, musika eskoletan badaude haurrak, eta nik uste dut guk orain txistulari munduan gabiltzanak kalean gehien bat lortuko bagenu musika eskolan dauden haur guztiak engatxatzea, txistuaren etorkizuna egongo litzatekeela bermatua. Gazteak erakartzeko zer egin beharko litzateke izan txistua jotzeko edo besterik gabe zuekin egoteko, zuek babesteko, zuekin dantzatzeko? Lehendabiziko gauza nik uste dut txistuak egon behar duela presente hirian. Eta hori da, nik uste dut bai bandaren, bai gutxienez nire proposito pertsonal bat. Egon behar gara presente. Jendeak ezagutu behar du txistua, jendeak gozagutu behar du txistuaz, eta uste dut hori dela lehendabiziko pausoa. Gero baita ere, Iruñan badugu, esango nuke txistu eskaintza anitza, zeren hori, tradizioa nik uste dut dantza taldeek eta bandak bermatzen dutela, baina baita ere programatzen dira hori txisturako kontzertu berriak, txistua badago presente proiektu garaikidetan kontzertu ziklo garaikideen barruan, orduan konposizio berriak ere egiten dira, ez dut aipatu baina konposatzen da, ateratzen dira urtero obra berriak txistuarentzat, egiten dira bai San Fermietan txistulari alardea bai herrietan, pixka bat kontzertu format horretan. Orduan nik uste dut jarraitu behar duguna hori da, bakoitzak bere arloa esploratzen eta bakoitzak alduen tokitik laguntzen. Geroz eta proposamen berritzaile gehiago ikusten ari gera folklore eta tradizioarekin lotutako elementu ezberdinetan. Hor dago gakoa? Gakoa ez dakit hori den, baina horrek on egiten duena eta laguntzen duela bai. Zeren txistua da aukera asko dituen instrumentu bat, orduan geroz eta aukera gehiago esploratu, geroz eta proposamen gehiago egin, publiko gehiago helduko gara. Nola deskribatuko zenuke txistua zuretzako zer den bi hitzetan? Ez dakit bi aukeratzeko gai izango nintzateken, baina Hiru nahi baldin badezu, baina... Niri burura datorkit, alaitasuna edo postasuna. Zeren guk, txistulariek, esango nuke, jotzerakoan asko disfrutatzen dugula, baina txistuak daukan hori, agian betidanik gure kulturaren parte izan delako edo, da baita ere, publikoa alaitza lortzen dugula, da instrumentu bat oso bizia, eta orduan nik uste dut postasuna transmititzu dezakegula. Orduan, horrekin geratuko naiz. Bukatzeko, pare bat. Ainhoa, herri baten identitatea ezagutzeko eta ulertzeko bere musika ezagutu behar da? Agian ez ezinbestean, ez dut esango derrigorrezkoa denik, baina nik uste dut asko laguntzen duela. Bai, ni baiezkoan nago. Bukatzeko, hemendik urte batzuetara, demagun 5, 10 edo 20 urtetara, zer nahiko zenuke jendeak gogoratzea zuri buruz, Ainhoa González Zudaireri buruz? Nik izan nahi dut gogoratua, txistuaren aldeko lana egin duen pertsona bezala. Orain arte, komentatu dugun moduan, egon naiz han eta hemen jotzen, laguntza behar izan duen guztiari eskaintzen, txistua zabaltzen ahal izan dudan moduan, eta orain justo gauza bere egiten ari naiz, agian ezagutzera ematen, orain aukera dudan estenatoki honetatik. Orduan hori da oraintxe bertan nire misioa esango nuke, txistua ezagutzera ematea eta txistua zabaltzea. Mi esker gaur gurekin egoteagatik, Ainhoa. Ezagit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, aipatu berez ez, baina agian bai, eskerrak eman hiri guztiari, zeren berria atera zenetik berriak izan du difusio handia, eta zoriontzeko mezu asko jaso ditut, eta niri iruditzen zait oso seinale ona. Bai, nik uste dut hiriak oso ondo jaso duela berria,
eta hori dela gizartearen aurrera pausoaren seinale oso on bat. Eta aldi berean, hori, niri eman dit indar asko, etortzen zaidan guztia gogoz hartzeko, eta pozik nago, oso pozik nago. Mi esker Ainhoa, placer bat zuen izatea. Arrastoa jarraituko dizugu azpare, beraz hurrengo arte. Bale, eskerrik asko zuei. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Asteazkenean giro goibela nagusituko du, eta euri apur bat egingo du ipar isurialdean. Ia egun osoan, beho-hodei dezente egongo dira. Batez ere ipar partean. Bertan, tarteka, zirimiria egingo du eta zaparradaren bat edo beste ere egin dezake. Araba, hegoaldean eta Nafarroa erdi eta hegoaldean giro argiagoa izango du. Giroa argiagoa izango da, eta ateri eutsiko dio. Temperatura maksimoek apur bat behera egingo dute, eta oroar 25 grado zentigrado azpitik geratuko dira maksimoak. Ipar mendebaldeko eta iparraldeko haizea ibiliko da. Bihar, hodeiak gutxitu egingo dira. Temperatura maksimoak apur bat igoko dira, eta zeruan aurreko gunean baino ostarte gehiago egongo dira, batez ere egunaren bigarren partean. Goizean, oraindik, beho-hodeik desente agertuko dira eta zirimiria egingo du. Haizeak, ipar mendebaldetik eta iparraldetik jotzen jarraituko du. Lurraldearen hegoaldean giro eguzkitsua izango dugu egun osoan. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.